Osasun pastoraltzarekin eta adinekoen zentroetako arreta erlijiosorekin lotutako 50 lagunek pertsonan oinarritutako arreta ereduari buruzko prestakuntzan parte hartu zuten. Helburua adinekoen bizikalitatea eta duintasunarekiko errespetuaren inguruko hausnarketa eta esperientzia partegatzea. Elizbarrutiko misioak 75 urte bete dituztela gogorarazteaz bat, Koldo Muro Donostiako Elizbarrutiko misioen ordezkariaren arabera, gaur egun erronka berrien aurrean gaude, bide berrien aurrean alegia adierazi du. Beraz, misioan egungo errealitatea ezagutarazteko hainbat hitzaldi abian dira. Donostiako Elizbarrutiko Karidasek jardunaldi bat ospatu zuen ostegunean 2024-2027 bitartean gauzatuko den plan estrategikoaren berri emateko. Ekitaldian langileek, voluntarioek, apaizek parte hartu zuten. Espainiako gotzainen batzarraren osoko bilkura ospatzen ari dira Madrilen, eta Luis Arguello, Ballorizeko hartzapezpikua aukeratu dute presidente. Fernando gure gotzaina batzarrean parte hartzen ari da.